Lanterrialdi besteak dira. Hiliak 13etako urriak da, astera goiaz seguna kontzestonal egoeran jarraitzen dugu Nafarroan okerrena herribedan izango dela ohartarazi dute. Altsasuko alde bihar egingo den manifestazioari babes azaldu dio hainbat pertsona ezagunek. Kontratu publikoen legea onartu dute Nafarroan, irizpide sozialak ezarri dituzte administrazioaren eta enpresen arteko harremanetan, UPNek eta PPEk kontra bozkatu dute. Komisiones obrera sekelak eta labek zorionak eman dizkiote elkarri, enpresa azpi kontratatuetako lanbaldintzak duintzen dituen kontratu publikoen lege bat lortzeagatik. Frankismoan eta Gerra Zibilean eraildako 307 iruindar gogoratu dituzte San Jose Illerrian egindako omenaldian. 78ko San Fermintako poliziaren erasoaren lekukoei euren testigantzak eta probak ematera dei egin du plataformak. Artea oinez 2018ko erakusketaren aurkezpena egin dute gaur kondestablearen jauregian kontua ke dugu gaurkoa albistegia larrialdi egoeran jarraitzen dugu nafarroa okerrena herriberan izango dela ohartaraz dute Aurreko egunetako irudiak ikusita azken orduotako albisten agusetako bat izan da kaso, berrogeita zortzi orduz gelditu gabe aritu ondoren Euskal Herriko leku batzuetan atertu soik ez, eguzkia ere atela zela atzo. Gipuzkoan eta bizkaian adibidez, atxeredan aldi txiki bat eman zuten euritek, urtegiak euren onera itzultzeko adinako sueten justua. Baina etzen ala izan Nafarroan, alerta na igo zuten gauean herriberan iragarritako Golden gatik. Goizean goiz larrialdi egoerari erantzuteko bilera egin zuten Atzo Maria Jose Beaumont, Nafarroako gobernuko presidentetzak, funtzio publiko parne eta justizia kontseilariaren taldeak lurraldeko larrialdi zerbitzu nagusiekin. Amaieran prentxaren aurrera atera zen Isabela Naut, babes zibilerako zuzendaria, Ebro Ibaiak Castejonen bimila metro kubo ur gaindi zitzake lau hartarazi zuen eta ualdeak bimila eta amairu eta bimila eta amabortzekoan antzekoak izan zitezkela. Argak funesen bat gauerdean jo behar zuen goia, ebro kastejonen goizeko irua kaldera eta tuteran gaurko goizeko sortzietan. Kastejongo iragarpena uste baino lehenago bete zen. Gaueko bederatzietarako gainezka egin zuen ibaiak eta nazionale unda amairu errepidea itxibiarri izan zuten. Gune horietan ez ezik ibaiak esperotako moduan portatu zirela jakin arazi zuen beha montek. Alegia, argak eta egak gainezka egin zutela herrian eta bigarren mailako hainbat errepidetan, normalean kostara eun kilometroko bidaia egiten dutenei ondartza etxea albora eramateraino. Arratxalderako sumatzen hasia ziren lehen biziko kalteak. Faltzesen pilon deituriko mendiko bide ezagunean lur jauzia izan zen. Zangotzan, abandonatutako etxe bizitza bateko zati bat erori zen eta larragan eliza bateko horma bat. Orduak aurrera eginala, euriak elditu eta euraldiak oberantz eginen du. Altxasuko gazten alde bihar egingo den manifestazioari hainbat pertsonek babesa zaldu diote. Eragile politiko ugarik sindikatuek iruneko peine komunikazio kirol kultura akademia zen kirol munduko hainbat pertsonek bat egin dute altsasuko gazteentzat justizia eskatuko duen manifestazioarekin. Siniatzaien hartan daude besteak beste Pedro Miguel Etxenike, Montxo Armendariz, Elena Taberna, Carlos Garaiko Etxea, Daniel Inirerati, Juan Martínez de Irujo eta Mariano Ferrer. Nafarroako gobernua sostengatzen duten alderdiek ere manifestazioan parte hartzeko teia egin dute. Gobernuak uste du proportzionaltasun gabezia dagoela uzian eta horrek eragin larria duela epaituko dituzten gazten gantzen herri osoan. Ea jotak ere bat egin du manifestazioarekin eta uste du neurritasunik gabe justizerik ez dagoela. Altsasun gertatutako ez dela terrorismoa esan du. Eak kezka agertu du egungo atzerapen demokratiko politikoaren inguruan eta Euskal Herriko aipa izen koordinakundeak ere apal zintzo baina ozen esan du ez dela zilegi gazteon bizitza txikitzean. Astelenean abiatuko da altxasuko gazten aurkako epaiketa. 2000 amaseko urriaren amabortzuko izaldeko gertakariak epaituko dituzte Espainiako auzitegi nazionalean. Gaueko ordu txikitan taberna batean kalez deantzitako bi guardia zibilekin eta haien bikotekidekin izandako liskarra terrorismo delitutzat jo zuen instrukzioko irugarren epaitegiko epaie Carmen Lamelak eta ark aginduta atzeman zituzten gazteak. Orain, urte erdi beranduago, Zortzi gaztek xeri beharko dute epaiaren aurrean eta fiskalak perrogeita amarna urteko espetxe zigorra askatzen die eseri, irurogeita bi urtekoa beste bati eta amabi urtekoa beste bati. Protesta eta elkartasun soka luzea eragindu hauziak, kalean eta sarean presente izan da etengabe gazte hauekiko babesa, orain alabaina epaik eta urbiltzarekin bat sostengoa biderkatu eginda publikoen legea onartu dute Nafarroan irizpide sozialak ezarri dituzte administrazioaren eta enpresen arteko harremanetan UPNek eta PPek kontra dute. Enpleguaren kalitatea bermatu iruzurrari aurre egin kontratazioetan gardentasuna sustatu, zerbitzuak hobetu lan prekarietatea murriztu, administrazio publikoaren klientelismoa errotik erauzi eta bar. Asmoa handiko araboa da Nafarroako parlamentuak atzo onartutako kontratazio publikoen foru legea. Ez eta parte hartze prozesu luze baten ostean heldu zen legebiltzarrera eta gehiengo zabal baten babesa izan zuen testuak legea intzindaria eta ereduzkoa izanen dela nabarmendu zuten ordezkari politiko gehienek, UPN eta PP gelditu ziren kontestutik kanpo oiko motivoengatik. Inpositziotzatu jo zuten euskarari eginiko referentzia bakarra. Geroa bai IH bildu aldugu eta ezkerra oso pozik azaldu ziren atzo onartutakoa legialdiko arau garrantzitsuenetako bat dela iritzita. PSNek ere baiezko botoa eman zuen Euskara eskakizunei buruzko xerapen gehiagikarriekin bat etorri gabe ere. Zehazki administrazioak enpresa pribatuekin egin beharreko kontratazioak arautuko ditu atzo onartutako lege berriak Europa 2008 estrategiari jarraikiz laukoak eta PSNK adostutako araboa urdea, Europako batasuna proposatutakotik arago doa. Besteak beste, klausula sozialak eta printzipio etikoak ezarreko ditu gobernuaren eta enpresen arteko harremanetan. Atzoko bilkuran, Mikel Aramburu ogasun kontxeiareak azaldu zituen proiektuaren nondik norakoan haren esanetan administrazio publikoarekin kontratu bat sinatzeko ez da lehentasun izanen eskaintza ekonomikorik merkeena egitea paradigma berria ezarriko baitul arauak. Enpresa txikien parte hartzea sustatuko du foru eta baliabideak eskainiko ditu kontratazio publiko politika sozialak egiteko tresna biurdarin. Besteak beste ingurumenari, genero berdintasunari edotak gizarte eratzeari buruzko klausulak ezarri beharko dituzten enpresek kontratu publiko bat sinatu aurretik, Euskara plan bat ere ondu beharko dute administrazioaren zat lan eginei badute. Berrikuntza horien guztien ondorioz, Nafarroko Parlamentoaren gehiengoak ez ezik, UGTek ez beste sindikatu guztiek bat egin dute lege proiektuarekin aurrera urratxa handia dela iritzita. Haramururen azalpenen ostean, talde parlamentario bakoitzeko ordezkariak hartu zuten hitza. Legiaren onura sozialak azpimarratu zituzten, lauko gobernuari hausten dioten taldeetako eta perseneko eledunek. UPN eta PPren txandan berriz Euskararen imposizioa izan zen mintzagai ia bakarra. Geroa bairen izenean arau berria txalotu zuen jokin kastiela lege biltzarkideak. EH Bilduko eledun arantza izurdiaga nabarmendu zuenez, kontratu publikoen foru legeak helburu sozialak lortzeko baliabide garrantzitsua izanen da ahaldu guren izenean hitz egin zuen Laura Perezek eta lege idazteko prozesua txalotu zuen. Hildo beretik oso balorazio positiboa egin zuen ezkerrako Jose Miguel Nuinek, kontratazio publikoen esparruan aldaketa historikoa eraginen duela iritzita. Bestelako iritzia agertu zuten oposizioko taldeek. UPN eren izenean, Juan Luis Sánchez Muñanek aitortu behar izan zuen, foru lege berria oso garrantzitsua izanen dela eta aurrerapen ugari ekarriko dituela, baina gaineratu zuen onura guztiak orbandu dituela Euskarari buruzko xedapen gehigarriak. Argudio bertsoak erabili zituen PPko Jaber Garfiak. bere esanetan, euskara inposatu Homen da hezkuntzan, euskara inposatu omen diote funtzionarioi eta euskara inposatu omen dute bide seinaletan ere. Hori guztia nahikoa ez eta enpresei ere euskara inposatu naia azpimarratu du Garziak. Eta albiste honekin lotuta komisiones obrera sekelak eta labek zorionak eman dizkiete elkarri enpresa azpi kontratatuetan lan baldintzak duintzen dituen kontratu publikoen lege berri bat lortzeagatik. Zerbitzu publikoen azpi kontratazioak administrazio paralelo bat sortu du Nafarroan non milaka langileek lan egiten duten. Azpi kontratazio hori sarreta negozio bi bilakatu da enpresa pribatuen dako, baina hori tamale zerbitzu horietako langileen lan baldintzen kaltetan joan oida. Horroatik, Komisiones Obrerasek, Labek eta Elak zorionak eman dizkio elkarri Nafarroako parlamentuan kontratu publikoen legea honetxi delako. Izan ere, aitzinatzen abari izan da enpresa azpi kontratatu eta kolan duintzeko bidean eta testuan txertatu diren gizartar loko ingurumeneko eta berdintasuneko klausulei esker irizpide ekonomistak lehenesten zituen sistema azken dudelako. Iru sindikatuen iritzi zonetxi berri den legearen alderdirik nabarienak urrongo hauek dira. Subrogazioa gutxienezko plantieta lanaldia bermatu behar dira zerbitzuetako eta zerbitzu emakindako kontratu guztietan hitzarmenetik aldekonaren aplikagarritasuna ezarri da sindikatuei eskumena aitortu zaie baldintza horriak errekurritzeko laneratze ezaren kasuetan ordezkapenak bermatu dira eta jendeari begirako postuetan euskara planak sustatu dira. Komisione sobrase kelak eta labe kongi deritzote parlamentuko izapidean eginiko lanari. Lege berriaren aurrera pausuna barmenak eman baitira enpresa azpi kontratatuetako lan balintzak duintzeari dagokionez. Bertzalde, Komisione Obrera Sela eta LAB sindikatuek administrazioak premiatzen dituzte, hemendikoiti lizitazioa kontratu publikoen legearen arabera egitera eta enpresa azpi kontratatuetako lanbaldintzak duintzari gogotik lotzera. Azkenik, teie egiten diete, enpresa azpi kontratatuetako langilei lan eskubiden defentsa antolatzera, itzarmenonak lortzera, kontratu publikoen legea pete haraztera eta pleguetan gutxienezko plantileen pete beharra eta lanaldi berra armatuak jasotzea erdi estera. Albizte gehiago zizkigu gaurko egunak frankismoan eta gerra zibilean hil zituzten ilurunda zazpe iruindar gogoratu dituzte San Jose Igerrian egindako omenaldian. Irure unda zazpi iruin zituzten eta atzo omenalde egin zieten horiei San Jose Igerrian plakabat jarri zuten erritar horiek gogoratzeko. Frankisten esku zeudelarik edotak gerra zibilean barneratuak zeuden anil zituztenak gogoan izan zituzten atzo, San Jose Illerrian, ekitaldian iruñeko alkatea udal batza eta fusilatutakoen zenitartekoen elkarteko kideak izan dira. Ailtzaeru batean jarri dute plaka, hil zituzten iruñeko irureunda zazpi pertsonen memoria eta omenaldia bigarren errepublikaren aurkako kolpe Militarrean eraiak eta gaztelu gibelean hil zituzten herritarren memoria eta eta omenaldia ezkabako iesaldian prestatzagatik eraileak esaltiak irakurri zitezken bertan. Horrez gain hilako bakoitzaren izena bizenak ere jaso ditu plaka horrek. Hamas mila euroko aurrekontua izan du plakak. Plaka inauguratzeaz gain ekitaldi xumia ere prestatu zuten hilerrian, iruneko alkateak hitz hartu zuen, baita fusilatutakoen seniden elkarteko jokin de Carlosek ere. Lore eskaintza ere egin zuten eta trio zurak jarri musika ekitaldiari. Gizarte demokratiko batek ezin du aurrera egin bere iragana errebizatu, errebisatu gabe. Naiz eta iragan hori, kasu honetan bezala, mingarria izan. Horregatik, uste dugun, bere baloreen gatik, bere ideologiaren gatik, bere militantzia gatik, edo besteri gabe, mendekuagatik bere bizitza eman zuten hoiei eman behar diegun ari nintzen esaten bere errekonozimendua. Gaur beraz justizia egiten diogu diegu justiziari gabe hil zituzten hoien hoiei guztiei. Nahi diegu esan gogoan dugula haien burruka, haien sufrimendua eta baita ere haien borroka. Eta horrezegatik gaur hemen eta orain ari gara gogoratzen. Irudogaita emezortziko sanfermietako poliziaren erasoaren lekukoi euren testigantzak eta probak ematera aldei egintu plataformak. Bilatzen diren testigantzak eta probak zezen plazan poliziaren jardun bidearekin dute zerikusia, esiatzetik sarrera, ondarrean eta armaien kontrako kargak su armen erabilera eta bar, Alaber, indar polizialen jardun bidea kalean, zauritutako pertsonen identifikazioa eragindako kalteak German Rodriazen erailketa, agertzen den pertsona bakoitzak erabiliko du emandako testigantzaren etorkizuneko erabilera zeta honen isilpekotasun maiaz. Egiaren batzordea sortzea dagoeneko martxan dagoena, iruneko udalaren bilkuran onartu zen zen den urteko atzararen bian. Honen helburua iruro geiten San Fermietako gertakaren inguruan irizpen bat egitea da. Helburu honekin, Nafarroako oroimen historikoari buruzko dokumentazio fondoaren bulegoa, polizia eraso horrekin harremana duten orotariko salaketak, testigantzak, dokumentazio grafikoa edota materiala ari da bilatzen. San Ferminez ez irurogoita hemen ekimenetik gertakariaien lekukoa izan ziren pertsona guztiak animatu nahi ditu auzolan honetan bere ekarpena egitera. Helburua eraso kriminal horretan egia justizia eta ordaina lortzea duena. Eta gaurko albistekin bukatzeko artea oinez 2018 erakusketaren aurkezpena egindute dute gaurgoizean kontestablearen jauregian. Nafarroa oinez jaiari dagokionez, izkuntzarekin, ezkuntzarekin, kulturarekin, sormenarekin eta hainbat helbururekin ere lantzen da. Elburua horiek lantzeko Nafarroa oinez komunikazioa, kultura eta gizarte dinamizazioaren arloko jarduerak eta topaketak antolatzen ditu horien artean, artea oinez. Gure artisten lanekin egindako erakusketa ibiltaria. Erakusketa lehen ikiruan eta ondoren ez antolatzen den herrian ikusgai izaten da. Era berean artelan guztiak bilduko dituen katalogoa ere argitaratzen da. Gaurgozean egin dute artea oynez 2018ko aurkezpena kondestablaren jauregian. Jakina da inogaritzaik astola guztion beharra daukala euskerak guztion beharra duen moduan. Nafarra oinez edo Nafarra oinezen bidez burunda eskualdeko ikastolak eraberritu edo ikastola eraberritu nahi dugu. Aipatu burunda altxasu ziordia olazti eta urdiengo herriek osatzen dugula eta bertan berrunda amasei familia eta irurunda emezortzi ikaslek osatzen dugu gaur egun inigoaritzako e, familia. Aipatua da eta esana da urtengoan bizi dala inigo aritzei ikastolak aukeratu duen leloa bizi lelo indartsua, positiboa, dinamikoa, zabala, bizi, bizi dagoelako euskara, bizi dagoelako ikastola, bizi dagoelako proiektua eta bizirik, bizirik egoten jarraitzeko behar eta beharra dugulako aurtengo nafarra oineza. Bizirik nahi dugulako euskara, bizirik nahi dugulako ikastola, bizirik nahi dugulako burunda eta bizirik nahi dugulako altxasun. Miratzen dara lago, batean, ospaturiko lehen egitaldi horri esker eraiki genuen mendiko ikastola berritzeko garaia iritsi da. Teiatutik sartzen zaizkigun itutiei eta aurei sarbidea itxi, galaren ondorioz, pasilloetan eta ikastolan dagoen gasolio usaiari irten bide bat eman, eta aldan neurrian pedagogikoki etortzen zaizkigun behar berriei ikaskelak egokitu. Baina horrez gain, bizi mantentzea gure hizkuntza, lingoaena barroruma, bizi mantentzea desberdinon ardura delako. Nola ez, ikastola osatzen dugun, komunitate eta familia guztiarena izan ikasle, irakasle, langile, famili, ikasle hoi, baina baita herritar, udal, Nafarroko gobernu, zein eragileena ere da ardura. Guztion arteko elkarlanak, guztion arteko euskeraen defentsak, eta bultzadak soilik dakar gure hizkuntzaren garapena eta bizi irautea. Eta hori ere aldarrikatu nahi dugu leloaren leloaren bidez. Guztiok garelako ezinbesteko, guztion esku dagoelako eta dakienak erabiltzen, ulertzen duenak belarria jartzen, administrazioak politika publikotan euskera sustatzen eta tantaz tanta emari guzti hori handitzen. Eta bizitzeko modu eta era desberdinak daude, bizia eraldatzen da, egokitu egoera desberdine eta baldintza zaienei aurre egiten baitie. Eta du desberdin horien isla ere izan nahi du oinezak, inklusibitatea izan baitugu jomuga gaurten goan. Ikastolak eta bere proiektuak beti izan duelako, dibertsitatea kontutan. Beti ikusi dugulako e, ikuspegian itzak e, sorgune. Gizartea ere, edo gizarteari irekia dagolako ikastola eta gizartearen isla garelako anistasuna balore eta indargune moduan ikusi dugu beti kolorea maitatu izan ditugulako eta koloreak biziaren erakusle direlako. Eta artea ere bizia da. Arteak euskarak bezala transmititzen du, bihotza mugiarazten du, zirrarak sortzen dizkigu, eraldatzen da eta eraldatzen du. Zentzu horretan ikastola bere sorgune bada edo euskararen sorgune bat da Euskaraz eta Euskarak zirrarak sortzea nahi dugulako eta Euskaraz bizi nahi dugulako. Beraz eskutik goaz, artea eta euskera eta eskutik artistak eta kasu hontan ikastola. Gaur hemen aurkezten dugun erakusketa esan hemen kondestablezetikan altxasura joango dala iortia kulturgunera eta beraz bai hemen bai altxasun ikustera gozatzera gonbiatzen zaituztegu. Eguraldiak oberantzko joera egin godu. Guazen orain, eguraldiaren pronostikoa zein ikustera. zerua lainotxo egongo da erdi mailako eta goi lañoak nagusi. Arratsalde gau partean zaparra da botako ditu noiz behinka eta baliteke trumoi ekaitza izatea. Aizea aldako ribiliko da, temperaturan aldaketan dirik ez. Larun batean eguzkitzu egongo da tarteka lainotxu batez ere egunaren lehenbiziko partean baliteke uri txikia egitea ere. Ego ekialdeko ibiliko da, arratsaldean tarteka eki iparra ekialdekoa. temperaturan aldaketarik edo gutxi igoko da. Igandia giro argiarekin hasiko dugu, baina egunak aintzin ere eginala, lainotzera egingo dugu lehenik, erdin mailako lainoak eta goi lainoak izango dira, eta eguna bukaeran lainotza trinkoagoa. Eguna amaieran baliteke euri pixka bat egitea, mendebaldean hasiko du. Ego mende baldeko ibiliko da hasieran eta ratxaldetik aurrera ipar aldekoa, baina suabe. Temperatura atsegina izango da altuenak hogei, hogei eta gradu ingurura arteigoko dira. Apirillak amairu gaur, guazen egunak utzizkeun albistean errepasoa egitera titularrekin. Larrialdi aldi egoeran jarraitzen dugu Nafarroan okerrena herriberan izango dela ohartarazi dute. Altxasuko gazten alde bihar egingo den manifestazioari babes azaldu dio hainbat pertsona ezagunek. Kontratu publikoen legea onartu dute Nafarroan, irizpide sozialak ezarri dituzte administrazioaren eta enpresen arteko harremanetan, UPN-ek eta PPek kontra bozkatu dute. Komisiones obrera sekelak eta labek zorionak eman dizkiote elkarri, enpresa azpi kontratatuetako lan baldintzak duintzen dituen kontratu publikoen lege bat lortzeagatik. Frankismoan eta Gerra zibilan erailako irure untazazpi gogoratu dituzte San Jose Illerrian egindako omenaldian. Iruro goitea mezortziko San Ferminitako poliziaren erasoaren lekukoei euren testigantzak eta probak ematera dei egindu plataformak. Artea oina ez 2008 zortziko erakusketaren aurkezpen egindute gaur kondestablearen jauregian. Eta bertzerik ez, hau izan da dena, mi eskez zonarretagatik eta zegoen da Gorritxon atxedenerako sistema oberenak eta loaldi egoki baten dako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. Berrogei urte dara matzagu punta-puntako materialak eta marka oberenak bezeroren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Urbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo!